Nik uste beldurraren sentimendua oso erlatiboa dela, eta nik neure orka beldurra ez dut inoiz sentitu, baina eta ez ni ez naiz euskaldunen artean ausartena, ez da ausardia kontu bat ere ez, baina baditut lagunak, familiakideak, erasoak sufritu egin dituztenak, erasoak jasan egin dituztenak, ez bakarrik fisikoak, ez bakarrik akzibaren bitartez, baizik eta bereziki o askotan, ugaritan, hitzaren bitartez eta irainaren bitartez, ni neuk horiek jaso ditut. Hori gaindituta, hortaz aparte, nik uste dut garai honetan ez dela oso baliozkoa hoietan, o sentimendu hoietan, edo oroimen hoietan asko aritzea. Nik uste dut interesgarriagoa dela, hoiek jakinda, hoiek gertatu direla jakinda, eta guztiok onartuta, aurrera joatea, eta hoiek, zauri hoiek, edo ez dakit, erresentimendu horiek, ematen diren erresentimendu horiek, normala delako erresentimenduak ematea, ba, konpontzen batea, eta aurrera biratzea.